14 ditu gaur, asteazkena da, asteragoaz egunak zizkigun titularrekin. Nafarroako gobernuak 2027 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu du. Manifestaziora deitu dute konstituzionalak Nafarroako hainbat legeren kontra hartutako erabakiak salatzeko. Abiadura handiko trenari planteamendu berria egin diote foru gobernutik. Gasteizko loturak izan ditzaken onurak eta Ezkio itsasoko ematen dizkionak fusionatzea izanen da mahai gainean jarri berri duten aukera. Ezkerra erabat desados azaldu da gobernuak abiadura handiko trenari egindako alegazioekin. Angel Berrueta gogoratu dute martxoaren 11ko atentatuengatik polizia batek hildakoa. Ruben Oio aske utzi dute Auzitegi Nazionalean deklaratu eta gero. Social Housing programako lehendabiziko etxebizitzak hasi dira eraikitzen Mutiloan. Menpekotasunetik askatasunera burujabe hobe 2018ko aberri egun aprilaren 1ean ospatuko da Iruñan. Albisteekin hasteko Nafarroako gobernuak 2027 lanpostuko lan deialdi publikoa proposatu du. Horietatik 2051 irakaskuntza arlokoak izanen lirateke 625 osasun arlokoak eta 461 berriz administraziokoak. Nafarroako gobernuak 2027 lanpostuko ezoiko deialdi publikoa egin duela iragarri du. Ez dira lanpostu berriak sortuko, egun existitzen diren lanpostuak egonkortzeko deialdia izango da. Foru gobernuak sindikatuei azaldu dienez, 1151 lanpostu unibertsitatez kanpoko irakaslei zuzenduta egongo dira, 625 osasun sektoreko langilei eta 361 administrazioko beste kategoria batzuetako beharginei. Maria Jose Beamont, Fernando Domínguez eta Maria Solana funtzio publikoko osasuneko eta hezkuntzako sailburuek agerraldia egin dute ezoiko lan deialdi publiko honi buruz azalpenak emateko. Aldi bateko kontratuarekin baina gutxienez 3 urtez jarraian lanean aritu diren behargin ebentualei zuzendutako deialdi publikoa da. Beamontek esan duenez egonkortu daitezke lanpostu guztiak eskainiko dituzte eta behin-behinekotasun tasa altuena dituzte lanpostuak aukeratuko dituzte. Osasun sektorean 625 lanpostuko deialdi publiko egingo dute, 225 plaza medikuei zuzenduta egongo dira, 252 diplomatuei, 100 erizainen laguntzaileei, 33 osasun teknikariei eta 25 zaindariei. Domínguezek azaldu duenez kategoria bakoitzeko azterketa bakarra egite aurre ikusten dute. Beste sektore batzuetan ere hala egite aztertzen ari direla erantsi du Beaumontek. Hezkuntzari dagokionez 1151 lanpostu egonkortu nahi dituzte, 450 lanpostu lehen hezkuntzako irakaslei zuzenduta egongo dira, 126 euskaraz eta 254 gazteleraz. Bigarren hezkuntzan 689 postu izanen dira, 258 euskaraz eta 441 gazteleraz. Gainerako 22 plazak musika eta arte estenikoko irakaslei zuzenduta egongo dira, denak gazteleraz. Egonkortu dituzte beste lanpostu batzuk hauexek dira, 126 administrazio laguntzaile, laneko arriskuen prebentziorako 3 teknikari, askotariko zerbitzuetako 98 langile, sistema informatikotako 3 teknikari eta lehen mailako 9 ofizial. Sindikatuek Nafarroako gobernuaren proposamena aztertuko dute orain, foru gobernuak dekretua onartu eta deialdiak zehaztu aurretik. Manifestaziora deitu dute konstituzionalak Nafarroako hainbat legeren kontra hartutako erabakiak salatzeko, martxoaren 18an izanen da Iruñan. Aski da esan eta kalean euren haserrea adierazteko ordua dela iritzi diote Nafarroako gizarte eta politika arloko 19 eragilek. Azken 5 urteetan Espainiako gobernuak 17 foru legeren aurka jo du Auzitegi Konstituzionalean eta ia kasu gehienetan arrazoia eman dio. Urte hasiera honetan adibidez paperik gabeko etorkinei osasun arreta unibertsala bermatzen zien foru legea auzitan jarri du Auzitegiak edo sendagaien berrordainketa laguntza bidez arintzeko foru legearen aurka egin du ere bai.
Hori ikusirik autogobernuaren eta erabakitzeko eskubidearen defentsan, igande honetan eguerdiko ordu batetan mobilizatzera deitu dituzte herritarrak. Horretarako toki simboliko aukeratu dute, Sarasate pasealekuko Foruen monumentua. 1983ko Gamazada matxinaren omenez, 1903an altxatu zen ikurra alegia. Horregatik atzo Iruñan agiri bateratu bat aurkeztu zuten 19 eragilek. EH Bildu geroa bai ahal dugu, ELA, LAB, ESK, Esteila, Solidari, CGT, gure esku dago, astearteak eguzkipean Nafarroako Osasun Plataforma, Parlamentu Soziala, SOS Arrazakeria Nafarroa, munduko medikuak, paperak denontzat eta sasoia. Agiri horretan sinatzaileek Espainiaren bultzada zentralizatzailea eta atzerakoia salatu dute gizarteko sektorerik hauskorrenak babesi gabe uzten dituelako. Sinatzaileen arabera atzerapausoak bete-betean eragiten die eskubidei. Era berean, Nafarroako autogobernuari ere eragiten diote epaiek. Agiriaren sinatzaileen arabera gizartearen bultzadari esker onartu ziren foru lege horiek parlamentuan eta hain justu erabakitzeko ahalmen hori urratu du Auzitegi Konstituzionalak. Horri lotuta beraz, auzi demokratiko ere badela deritzo agiriak. Horregatik, sinatzaileek hainbat konpromiso hartu dituzte eta horiekin bat egitera dei egin diete herritarrei. Batetik, pertsona guztientzat eskubide guztien defentsa eta bermea aldarrikatuko dituzte. Bereziki, Auzitegi Konstituzionalak bere epaiekin urratutako eskubideen defentsa azpimarratu dute. Bigarrenik, gizarteari eragiten dioten gaietan, Nafarroan erabakitzeko ahalmenaren alde egin behar dela deritzote. Azkenik, Nafarroa eremu demokratiko gisa defenditzea alkarrikatzen dute. Abiadura handiko trenari planteamendu berria egin diote foru gobernutik. Gasteizko loturak izan ditzaken onurak eta ezkio itsasokoak elkarrekin fusionatzea da foru gobernuak proposatu duena. Gasteizko loturak izan ditzaken onurak eta ezkio itsasok ematen aldizkionak batuta beste aukera bat jarri du mahai gainean Nafarroako gobernuak abiadura handiko trenari dagokionez. Orain arte Espainiako sustapen ministroarekin izandakoetan argi geratu dena izan da bi aukera aztertzen ari direla batez ere. Nafarroako HTaren lotura Euskal Autonomia Erkidegoko Y-rekoarekin egiterakoan Gasteizko bidea erabiltzea edota lotunea ezkio itsasotik egitea. Hirugarren proposamen bat jarri du Nafarroak mahai gainean. Bi aukera horiek fusionatuko lituzken aukera dela nabarmendu du Manu Ayerdi garapen ekonomikorako presidenteordearen departamentuak. Gasteizko aukera erabiliko lukete Iruñetik Bakaikura eta Bakaiku lotura eginen lukete ezkio itsasoko aukerarekin. Garapen ekonomikorako departamentutik atzo bertan zalantzak zituztela onartu zuten, batez ere bi azpiegituretan. Eta abiadura handiko trenarekin lotuta ezkerra erabat desados azaldu da gobernuak abiadura handiko trenari egin dizkion alegazioekin. Prentsa ohar baten bidez ezkerra erabat desados azaldu da Nafarroa Euskal Y-rekoarekin trenez lotzeko aukerei buruz estatuak egindako azterketa informatiboari Nafarroako gobernuak aurkeztu dizkion alegazioekin. Ezkerrak salatu duenez, alegazio hauen bidez makillaje pixka batekin bada ere Nafarroako gobernua garestiena den eta ingurumenari kalte gehien eragiten dion aukeraren defendatzaile bihurtzen da. Nolanahi ere makillaje arina da, izan ere, Aralarko mendizerran 21 kilometroko tunelaren ordez 19koa proposatzen du gobernuak. Ezkerraren aburuz tamalgarria da Espainiako gobernuak uko egitea ingurumenari dagokionez, zein ekonomikoki bideragarriak diren alternatibak baloratzeari eta horiei buruz eztabaidatzeari eta estatu osoan porrot egin duen eta kalera ekonomiko handiak eragin dituen bere HTA eredua inposatzea, baina halaber oso larria da eta onartezina Nafarroako gobernuak inposizio horrekin bat egitea modu akritikoan. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. Angel Berrueta gogoratu dute martxoaren 11ko atentatuegatik polizia batek hildakoa. Berrueta gogoratzeko ekitaldi jendetsua egin dute hil zuten lekutik gertu Donibane auzoko Martin Azpilikueta kalean, Angel gogoan plataformak deituta. Berruetaren alargu Mari Carmen Mañasek bere hitzetan gogoratu zuen aurreko astean Puerto Iru espetxean hildako Xabier Rey auzokidea. Eta kartzela berean dagoen Aurken Sola presoaren gutun bat irakurri zuten ekitaldian.
Berruetaren irudiarekin batera Kontxi Sanchizena jarri zuten bertan. Deialdiarekin bat eginez interneteko sare sozialetan mezuak zabaldu dituzte besteak beste EH Bilduk eta Nafarroako Ahal Dugu. Eta ekitaldian izan dira bi alderdi horietako kideak, Geroa Baikoak eta Joseba Asiron Iruñeko alkatea. 2004ko martxoaren 11ko atentatuen ondorengo testuinguruan gertatu zen Angel Berruetaren hilketa martxoaren 13an. Biharamunean egitekoak ziren Espainiako gorteetarako hauteskundeak eta PPek erabaki zuen atentatua eta leporatzea, naiz eta ordurako froge seinalatu atzean Al-Qaeda zegoela. Intoxikazio kanpainaren erdian Valeriano de la Peña poliziaren emaztea Pilar Rubio Berruetaren okindegian sartu zen eta ez zioen kartela eskegina izan zuen. Berruetak ez zion utzi eta ondoren de la Peña aita semeak jaitsi ziren okindegira eta labankadaz eta tiroz hil zuten Berrueta. 2008an Nafarroako auzitegi nagusiak Valeriano de la Peña poliziari 20 urteko espetxe zigorra ezarri zion eta 15 urtekoa Miguel José de la Peña semeari. 2014ko apirilaz geroztik, baina baldintzapean aske da Miguel José de la Peña. Eta Ruben Oio gaztea aske utzi dute eta auzitegi nazionalean deklaratu eta gero. 15 behin auzitegi nazionalera joan beharko da eta ezin da atzerrira joan. Ruben Oio atzo eguerdian atxilotu zuten Iruñan auzitegi nazionalean deklaratzeko zitazioa desobeditu eta gero. Sareetan terrorismo goratzea eta biktimak humilatzea gozten diote. Atzo atxilotu eta gero Madrilera eraman zuten eta epailearen aintzinean deklaratu eta gero aske geratu da. Kautelazko neurriekin 15ean behin joan beharko da auzitegira eta ezinen da Espainiako estatutik irten. Social Housing programako lehendabiziko etxebizitzak eraikitzen hasi dira Mutiloan. Nafarroako gobernuak errentako etxebizitzaren eskaria gero eta handiagoari erantzuteko eta foru komunitatean Passive House estandarraren araberako energia eraginkortasunezko eraikuntze iraunkorra bultzatzeko abiarazi du Navarra Social Housing etxebizitza plana. Nafarroako lehendakariak etxebizitza eta eraikuntza arloko politiketan gertatzen ari den paradigma aldaketaren eredutzat nabarmendu du Mutiloako lehenengo etxebizitza sustapen hau. Haren esanetan eraikitzeko eta errenta soziala ulertzeko modua aldatu eta hirigintza pentsatu eta gauzatzeko beste modu bati erantzuten dion eraikin baten lehendabiziko harria da. Mutiloan abiatutako proiektua ia kontsumorik gabeko eraikina izatea ahalbidetuko dioten parametroen arabera eraikiko da. Europako 2010/13 zuzentarauak behartuta 2020tik aurrera eraikitzen diren etxebizitza guztiak parametro horiek bete beharko dituzte eta ondorioz foru komunitatea 2 urte aurreratu zaio zuzentarauaren aplikazioari. Gainera, Mutiloan eraikitzen hasi den eraikinak lan guztiak EFN ziurtagiri zorrotzena den Passive House estandarraren arabera egingo direla bermatuko du. Eraikuntza sistema alemaniar honek hermetikotasun eta aireztatze teknika berritzaileak aplikatzen ditu berokuntzan 80% ere aurreztea lortzen duelarik. Menpekotasunetik askatasunera burujabe obele lopean, aberri eguna ospatuko du independentista sareak hurrengo apirilaren batean. Burujabetza izango da urtengo aberri egunean independentistak sareak landuko duen ildo nagusia eta zentzu horretan aurtengo leloa menpekotasunetik askatasunera burujabe hobe izanen da. Saretik adierazi dute Kataluniako prozesuaren aurrean Estatu Espainiarrak bere mozorro guztiak kendu eta argi erakutsi duela zer errealitatetan gauden. Espainiako erresuman alderdien arteko indar korrelazio eta joko politikoetatik harago Estatuaren botere faktikoek hartu dutela zuzenean politikaren leloa. Involuzio politiko eta sozial honek aldarrikapen independentistak errotik suntsitzeko eraso bortitza suposatzen du eta bide horretan kokatu du Kataluniaren aurkako erasoa. Azken urteetan, arlo guztietan menpekotasunaren kateak ikusi ahal izan direla azpimarratu dute eta honen aurrean burujabetzaren bidea dela alternatiba bakarra nabarmendu dute.
Egoerari aurre egiteko oinarri sozial aktibatu, ilusionatu eta gehiengo sozial independentista eraikitzea beharrezkoa dela azpimarratu du independentistak sareak. Eta bideo horretan kokatu ditu pentsiodunen mobilizazioak eta martxoaren 8ko greba feminista. Orain, mugimendu independentistaren ardura da milaka eta milaka herritar horiei guztiei erakustea beraien aldarrikapenak eta burujabetzaren aldeko borroka bide beretik doazela. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Goizean goiz erdi mailako lainoak eta goi lainoak agertuko dira zeruan. Eguerditik aintzinera zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta zaparrada batzu botako ditu. Hego-haize bizia ibiliko da, bolada gogorrekin, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Hortzegun goizean erdi mailako lainoak eta goi lainoak izango dira nagusi, ateri eutsiko dio ziurrenik. Arratsaldean zerua lainotsu egongo da eta zaparrada bota ditzake. Mendebal hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Martxoak 14 asteazkena goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako gobernuak 2137 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu du. Manifestaziora deitu dute konstituzionalak Nafarroako hainbat legeren kontra hartutako erabakiak salatzeko. Abiadura handiko trenari planteamendu berria egin diote foru gobernutik. Gasteizko loturak izan ditzaken onurak eta Ezkio itsasoko ematen dizkionak fusionatzea izanen da mahai gainean jarri berri duten aukera. Ezkerra erabat desados azaldu da gobernuak abiadura handiko trenari egindako alegazioekin. Angel Berrueta gogoratu dute martxoaren 11ko atentatuengatik polizia batek hildakoa. Ruben Oio aske utzi dute Auzitegi Nazionalean deklaratu eta gero. Social Housing programako lehendabiziko etxebizitzak hasi dira eraikitzen Mutiloan. Menpekotasunetik askatasunera burujabe hobe 2018ko aberri egun aprilaren 1ean ospatuko da Iruñan. Eta agurreran baino lehenago gaur arratsaldeko 8etan Nafarroko Antzerki Eskolan irrizikloa programaren barruan erradikalak gara antzezlana ikusteko aukera izanen da. Eta bertzerik ez gaurko, hauxe izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta asteazken ona izan. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.